Gentilen amaiera. Elezaharren arabera, gentilak gentilarri antzinako trikuharrian desagertu omen ziren. Zeruan argi bitxi bat ikusi ondoren eskutatu ziren, eta zaharrenak eta jakintzuenak honela esan eban. Argi horrek kismearen etorrera iragartzen dau. Gure errazaren amaiera da. Kismi gentilentzat Jesukristoren izena zan. Harentzat Jesukristo beren gainetik egoan jainkoa zan, eta ez eben zereginik. Horregaitzik, trikuharriaren azpian sartu eta betirako desagertu ziren. Mitologiaren arabera, gentil bakar bat geratu zan lurrean, eta olentxero zuen izen. Ikasgina zan eta kristinautasunera bihurtuta salbau zan. Bera izan omen zan, Jesusen jaiotzaren barri eman zuena Gabon gauean.